indala 11 urte eta desegintzela. Bere garaian orain dela urte batzu Pedro Sánchezek esan zuen salbuespeneko legearekin bukatu behartzuela, Macronek ere bai eman zuen bere atxekimendua, ez, prozesuari momentu batean, baina azken finean egia da salbuespena jarraitzen duela, gerturak eta hoiek ez dira hola, ze azken finean bialtze dituzte espetxe batzuetara leno ere dispertsioa aktibo zegoenean rekordio berdina da, zirkuito berdina, eta bakarrik 6 preso ekarri dituzte Euskal Herrira. Eta 144 preso oraindik lehenengo graduan jarraitzen dute, perpetuite jarraitzen du, preso gaixolarriak jarraitzen dute egoera berdinan, dispertsatuak, urrunduak, eta 75 urtetik gorakoak. Eta gauzak ez dira aldatu, 33 urtez daramagu berdin askatzen, salbuespenari egitea eta uzteko gure senideei ba, orain ja bidea egitea, ez? Ezera! Euskal presoa! Ezera! Ieglaria! Ezera! Ieglaria! Ezera! Ieglaria! Eta beste urte bat hondartzetan ba hori gogoratu nahian eta gainera orain ba koronavirusarekin egoera ba pixka bat gehiago larritu eta zaildu egiten da. Ietaria! Etxera! A la maison! Eta deno jarraitu dezagun ba aldarrikapen horrekin lortu ditugun konsensuarekin eta ezin gehala lasaitu pentsatzen, bueno, urbelketa batzuk ematen nahi diela, ze esaten nahi gehana, 144 presoko oraindik jarraitzen dute lehenengo graduan eta 160 baino gehiago oraindik jarraitzen du 600-1200 kilometro artean. Orduan gauzak ezin gehala lasaitu eta ba indar gehiago, inoiz baino gehiago indar egiteko eta gure aldarrikapenak ba kaleratzeko eta lortzeko, denon artean indarra daukagulako hori lortzeko, baina jarraitu behar dugu lanean.